Gaur nik kontseilu errektorian puntu bat jorratu nahi dut, eta da adingabearen jaiotza eta zaintza baimena 19 astera zabaldu genula guraso guztintzat eta 32 astera familia monoparentalen kasuan. Hobekuntza hau gizarte segurantzak ezartzen dituen baldintza berdinetan aplikatu genula, betire ehuneko osagarria bermatuaz. Eta hortaz aparte ere, familia prestazioen eskaera prozesua hobetu eta bateratu genula, mutualistarentzat arinagoa, seguragoa eta eraginkorragoa izateko. Ados, Andoni, nik esango nuke da 2025ean bi focus group antolatu genituen hainbat kooperatibekin. Gure arreta, zerbitzuaren inguruko esperientzia eta iritzia zuzenean ezagutzeko. Oso ariketa baliotsuak izan ziren, indarguneak eta hobeto beharreko eremuak identifikatzeko aukera eman zigutenak. Jasotako irakaspenekin, lan ekintza bat egin genuen, kooperatiban beharretara hobeto egokitzen den zerbitzu hurbilago eta eraginkorrago bat eskaintzeko. Nuria, nik komentatuko dut, guk 2025ean kontingentzia profesionalen osasun arreta hobetzeko eredu berria jarri genuen martxan. Fremapekin sinatutako hitzarmenari esker, arreta azkarragoa eta homogeneoa da lurralde osoan. Fremapek bere sarearen bidez ematen du arreta medikoa eta lagunarok gainbegiratze orokorra mantentzen du. Eredu honek, kalitatea, koordinazioa eta kontingentzia profesional egoeren jarraipena indartzen du. Ados, Eneko. Lagunaren lehen jasangarritasun plana lantzen ari gara, kolektibo osoaren parte hartzearekin. Planak ingurumen, gizarte eta gobernantzarloko gure konpromisoak zehaztuko ditu. Eta etorkizuneko erabakiak erakundearen balioekin bat datorren eredu arduratsuago baterantz bideratuko ditu. Urrats garrantzitsua da jasangarritasuna ikuspegi integraletik lantzen jarraitzeko. Oso ondo, Ainhoa. Lagunarok webgune berri bat jarri du martxan. Argiagoa, erabilerrazagoa eta erabiltzaile mota bakoitzarea egokitua. Kooperatibak, mutualistak, pentsionistak eta hornitzaileak. Informazio aurkitzea eta prestazioak modu seguruan kudeatzea errazten du eta navigazioa askoz errazagoa da. Plataforma bizia da eta kolektibo osoaren esperientzia digitala etengabe hobetzen jarraituko du.